baina bai gauzarik importantenak dago. 2018an jasi ginen gai honekin, urtebete erdiko eperen ondoren bekarren egin genuen, eta uste dugu hirugarrena. Jende gutxiago gauden, ustez, hauteskundeak eta direlako, eta bar. Hor programan agertuta dago, tarotaren aleningo eta alderarena alderantziz egingo. Euskalduntasun kosmiko eta unibertsalaren baldera ditu dudana, ikurriñan oinarritua eta gero arrazoiak ere hortik agertuko dira. Ikusi bai dut, Maidarrek ere esan duen bezala, ikurriña oso zabalduta dagoela, baina zer berri, aurkeztekotan ez bakarrik zer berri, baizik eta azken 3 urte hauetan sartu diguten golaren gatik, gripe gogor baten arabera, eta horren kudeaketa okerragatik, ni berriro terapeuta bezala ipini behar izan dut nire indarra, zuzen ere nire burua sendatzen jarraitzeko, zeren urbiltzen zozkidanak aldudan neurrien ere sendatzen laguntzeko. Orduan, badira aurten 40 urte betetzen direla, Euskararen jatorriaren bidean ere kabuz hasi nintzen. Eta bilaketa horretan, omarekin aurkitu nintzen, jogarekin ere bai eta bar. Orduan, hemen aurretik datu batzuk ematen dizkizu. Beti bezala ez dira sinistu behar. Zeren ibadakit, jendea ohituratuta ez dagoela esaten ditudan gauza batzuk, ez da entzutera ere ez. Orduan, adibidez, segundo batzutan, on batzuk entzutera ere badira, astoratu egiten diren pertsonek. Nik ez ditut egiten inor astoratzeagatik, baina utziko dira segundo batzuk hartzen on batzuk egiteko. Eta gura baduzu ez zuen bai. Ez zuzen ere, arnaz asakona egiten dugu, eta beste badi, eta hau da hain erreza eta hain simplea, batzuk behintzat gure honetara bueltatzeko daukagun metodo simplea eta merkea. Batzuk berehala, balizko norabide zehatz bateko, ez da gizein nolako erlijioarekin lotzen badute ere. Kontua da, hemen datu batzuk eman da 2005 urte hemen daukara lurrak, 18 milioi urte direla Sanat Kumara izeneko maizua edo bere 194 kumarekin lurrera etorri zela. Lur hau berau atontzen amaitzeko gero bizitzera etorriko ginenak kabia dozoa entuki genezak. Irgin izeneko hizkuntza egiten dute munduotako konfederazioko izarrabeletan. Euskara bera baino, zaharragoa horren arte aurkitu ditudan bi hizkuntzetako bat. Bestea, debanagiri edo jaikoen hizkuntza hain zuzen ere, sanskritoa, san bakea eta eskrito idatzia, bake idatzia. Horren 9.000 urtetako idatziak dituelarik. Eguzki sistema honetako izarrabeletako izakien hizkuntza da. Gurasoen gandik seme-alabeen gana transmititzen ez dena. Maizu maistra kosmikoen gandik txela ikaslero inezituen gana baizik. Datu honek ere badakit, agian denok harrituko zaituela, baina 594.000 urte dira euskaldunok lur honetan bizi garela. Orion izeneko konstelaziotik, heldu ginenetik Lemuriaren garaia. Paskoa irlatik 2.500 kilometro hegoalderantz. Estarer Rodrigo Romo.
Rodrigo Romo hau interneten dakazue, dozenaka liburu idatzita dauka, eta hain zuzen ere, Jesus Maizuaren mailako beste maizu batekin dauka harremanak. Laburpena da, jende asko lur honetan, fizikoki ere, eta ez labatu egiten direla ez bakarrik laugarren, bosgarren, baizik eta bestelako zera askotan, dimentsio askotan. Estarer izenekoa da maizua. Gero beste 11 arraza ere bertatik etorriak dira lurrera, judutarrak, filistiniun eta palestinarrak, egipziarrak, Ameriketako nazio indiarretako bat, eta honela 12 arte. Beste 7 oraindik ez dakizkidan. Lourdes García izeneko nire maistrak emandako informazioa da. Lourdes García, 97 urte daukan emakume bizi bat da, galegoa da, eta espero dut aurten berriro ikustea. Milaka urte dira ere, Ereñuzaren menditik gora dauden ate dimentsionaletako batetik, lehendabiziko Euskal Herrira heldu zirela Oma izeneko buruzagierekin, lehenengo 154 euskaldunok. Horionetik, euskara bera eta aditzaren hazi ere bertatik ekarri zutela, beste landare eta loren haziekin batean. Konstelazio hartako izar batean euskaraz egiten omen da. Lourdes Garciak ere demandako informazioa. Berriro dinot, bakarrik eskatzen dudala entzuteko egoteko prest. Ez dute eskatzen hemen dogmatzat ez eratzea. Denok ez baina, euskaldun batzuk bai horionetik datoz, Brisa Marina. Brisa Marina izan zen, gurekin begondako izaki bat, eta ez zuen bestelako arrastorik utzi. Eta ja gero, nolabait ulergarriagoa egiten zaigun historian, 4.000 urte Kristo horretik 5.000 lagun inguru ziren orduko euskaldun guztiak. Hau, Jose Miguel Arabiaranek iritzi zuen idatzita. Gero, 5.000 urte hori nik kalkulatzen dut, gentilien Euskal Herria, gentilia jakina, gentiliardi, gentilbaraz, gentileio, gentiletxe, gentilzure, gentilentzulera, gentiletzukalde, eta bar. 3.000 urte, zaten du goztizaok, jainkoak Gernikako arbola jarri zuela. Bere modu poetikoan edo ezaten duen, baina hori ere aurki garria da. Eta gero jazaten dut, 2008 urte, hortan, orduko hartan, hartatikona, badirela Kismedo Kristoren etorraren igarpena. Kurri-kurri, zirri-zarba, zirri-zirri, zirri-zirri, azti, intxizu, jakin, orentzero, hauek dira euskal tradiziotik, heldu zaizkigun, gentilien izenak. Normalean, 2 izen daukatenak. Kurri-kurri, zirri-zarba, zirri-zirri, txirri-mirri eta txibiriton, pailazoek latatik datoz, horien izenak. Gero, holan laburpen txiki bat egitea garren, ja 1822-tik 1851 arte, beste batzuk gutxiago diot, beste batzuk gehiago, Iruña eta gero Nafarroako Erresuma eta Gortea. Eta gero horra aipatzen ditudan, Lapurtarren Biltzarra tarte horretan, urrengoan, aipatu dudan bezala, Ikatozeko Avellaneda, Jarako Zaragobe, Uribe, Udurangaldeko Beteria, Arabako Arriaga, eta badirela hor 500 bat urtetako tarte bat, nola eskualde bakoitzeko eta herrialde bakoitzeko foruen bidez nolabait gobernatu egin ginela, eta nik aurkitu dudan daturik zaharrena auguruari buruz, egondakoan ezelako, harrian landuan 1550 urtekoa dela, iparraldeko monje batzuen hortan, harrian iparraldetik gehiago biltzen zarela, gogoratuko zara inaki, zein da horien iparraldeko monje horien izena, baina horien ez dakat duen. Baina, hor inguruko jarri pilo daukate bilduta eta berez monje bat edo biltzen da bakoitzean, horako baten azpian eta jartzen ditzen. Goreratzen dute. 1954 urtean, idatzi zuen lehendabizi, Manuel Larramendik Lauruitza, gertaliteke berak asmatu izatea
edota erritik hartua izatea oraindik ni behintzat ez dakit. Eta ja 1898an Euskal Herriako lehenengo bandera diseinatu zuen, eta 7 Euskal Herriaren banderatzak horretza rostizao asmatu zuela, nahiz eta gero zabalpen handirik ez zuen eduki. CNT-den bandera bezalakoa zen, baina koloreak alderetziz, gorria eta beltza. Ez dakit orain zintzen espumakoa da zuetakoa. Eta ja gero gehiago urbilduta, 1850an Euskaldunia hitza lehendabizi idatzi zuen Maskoia formatu hori izendatzeko Marotzek. Eta 1857an lehendabizi hasi zen leloa zabaltzen Nafarroako Euskara elkargoa. Gero ikusten duzuen bezala, ikurreniaren diseinua, abertzaletasun historikoa eta biolendapena. Sabin eta Gakoeloaren nahiak. 1910 abertzaletasuna eta ikurriña Nafarroa garaian edatzen hasten dira, eta 2 urte beranduago Nafarroa garaiko banderaren sorrera eta edapenaren hasiera ere bai ikurriñak eta abertzaletasunak bultzatu. Kampion Iturralde Zut eta 1925an hasten da abertzaletasun eta ikurriñana parrelera zabaltzen. Eta, 36an dakigun bezala ikurriña ofiziala da Euskadiko Jaurlaritzan eta orduko Euskadi Autonomo hartan. Gero ja 62. urteetatik aurrera Euskal Abertzaletasun iraultzailearen sorrera eta edapenaren hasiera. 19 urte beranduago ikurriña ofiziala Euskal Herri ofizialean. Hor izidetu egiten dut Euskal Herri ofiziala dala ja 3 herrietarako. Izena esan edot, ofiziala dala. Eta, koroa espainolistarekiko Nafarroako bandera ofiziala ere 4 urte beranduago, gertaliteke 2 urte bat edo beranduago berago, baina horren ikuran. Eta ja, 86. urtean, sakanatik egin lagun batzuk eta egun horretan, lau konbokategoria zeuden Euskal Herrian behintzen. Alderdi eguna, gero ea izango zenaren egun ere bai, karlistek ere bazekaten egun berezi hortan ospatzeko lekua, eta egin eguna. Lau konbokatoria zeuden egun horretan, 86ko irailaren horretan duan, lagun izan nien, eta gu bezalako zelako bandera piko du, eta hortik etorri izan 7 koloretako bandera. Hortik askotan ikusi didazue hori erakusten. Kolore bakoitzari eman bainion herrialde bat. Hortik aurrera nola, ikurriñari herri batasunak ipini zizkion zeraren hortzadarren koloreak, diseinatzaileek esan zidan niri kopiatutako ereduan fijatu zala. Aurrera egin genuen eta Euskaldunia hitza bururatu zitzaidan eta ez nekien jadanik existitzen zen, 89. urtean. Eta, orduan 2004an Euskalduniaren bandera be, 7 koloretako ikurrari, triangulo zuria eta 5 puntatako izar berdea atara zitzaiola. Nola Arabako Iruñan atera ziren euskarazko hitz horiek, Euskal Herrirako ez, baina bai Euskararako bandera ere, nolabait plazaratu nuen, hain zuzen ere, urdin izar, zuri eta gorri. Eta fondo zurian, gainean izan zen, izar urdin, eta zati bat gorri, eta beste bat zati bat gorri urdin. Eta hori normalean erakusten dut Euskararen jatorren biltzarra ekitzen dugunean. Eta nola jarraitzen dudan Euskaratzezko erakunde politiko bat aldarrikatzen, oraindik orkestea lortu ez duguna izuzen ere estatutuak eta euskaraz doazelako eta Madrilek ez ditu bere legeak ere bete nahi, planteatzen dut 3. fase batean gaudela. Izuzen ere ikurrak eta nolabaiteko ideologia aldetik bakarrik bete da, baina abertzaletasun historikoa
orain 120 urte inguru, abertzaletasun iraultzailea, 60 urte inguru, eta 3. fasean gaude, edo egongo gineteke baldin eta horrela ikusten badu, eta planteatzen dut euskalduntasun iraultzailea. Euskalduntasunari hiru oinarri ipintzen dizkiot, zuzentasuna, zintzotasuna eta jatortasuna, eta hori betetzekotan ez genuke burokrazia askoren behar izango. Nola, orain, 3 urte hauek nik oraindik ez ditu gainditu, tortu egin behar dut, zeren ez nago nire honean, hain zuzen ere, nik Flandemia deitu duan hau, ikusi dut nire burua gehiago zeratzeko, gehiago implikatzeko behar. Eta nola ikurriña guzti zabalduta ikusten dudan, horra hor urrengo ez da. Heriotza fisikoaren barneko bizitza, etengabea izarbeneko planetaz planetako ibilaldia maigabe bat da. Lurrean orain gauden gehienok, beste izarbenetatik gatoz eta beste batzutara jango gara hona ekarritako gure erabakiak norberak erdietxetako kontzientziaren arabera eramango gaituenean. Horregatik ikurrak, simboloak garrantzitsuak dira, bestela gabe ezin ulertuzko egoera batzutan gaudenean batez ere, hau ez da oso ondo idatzita geratu. Baina simboloak zena eta pentsamendua eta iragarpen edo intuizioaren gainetik ulertu behar dira, interpretazio askerreko bide librea utziz. Eta adibidez bezala ipintzen dizuet urrengoa. Denok onartzen dugu bihotza dugula, ikusi dugunaren. Zientzia delako horrek ere aipatzen du bihotzak bi ventrikulo daukala. Eskumakoa eta oskerrekoa, baina horretan jarraituta, oraindik nik dakida zientziak ez daki, eskumakoan askoftauara izeneko noduloa datzala. Deitura errusiarreko mediko deskubritzailearentzat elkarri etengabeko jokari diren zuntzezkoari batzuk direlakoan. Nodulo hori gogorki estututako bi atzamarren artean kabitzen dala. Eta hain da txikia bere baitan fisiko ere den kristala dugula horren barnean. Hain zuzen ere, kristal hori aratza gala. Hau da, gardena. Gure barneko kristoa deitzen dena eta bereren barruan inoiz itzaltzen ez den zu fisikoa. Horren bidez etengabe barkatu eta maitatzen dugula. Goiz eta egun piztuta daramagun zu horrek, 3 izpidak urdina edo agintea eta legeren izpia. Horia edo jakintzaren izpia eta maitasun unibertsalaren izpia den arroza. Hau dinetzuet urrengoagatik, hain zuzen ere, Sabin Aranak berak adibidez, euskaldunok eguzkitik gaitozela utzi zuen idatzita. Eta hortik, eusko hitza eguzkikoak ginelakoan. Eta hortik, metatezizoaren gatik, eguzkiko eusko. Naiz eta herriak inoiz ez duen alakorik erabili. Baina, hala ere, zentro batetik bezala interpretatu daiteke, anaiarekin batera, printzipio Bizkairako eta Bizkaiko armarrian oinarritutako bandera. Beraz, ikurriña, 127 urte daukala esaten dugunean, ez dugu berkarri begiratu beharrik, ikurriña berak telan edo egin zanean, baizik eta horren baitan dagoen historia. Eta horren baitan dagoen historia galdu egiten da, jakinda, gorria dela, beraien esanetan, arraza eta ogola. Eta nik hortik herria bera ikusten dut. Komunismoa Nafarroako gorriari ikusi dezakedan bezala. Eta horren gainean, berdea, Bizkaiko armarrian ere dagoena. Eta ez zuzen ere, bera aldiek esan da, gurutze horrek, adierazten du forua. Edo forua eta ondoriozko legea bilakatutako ohitura. Eta bion gainetik, berak ere esaten du, praktikan herriaren gainetik eta gizonen esaten du berak, ez du esaten gizonen emakumeen legearen gainetik, baina gizonen legearen gainetik Kristoren legea dagoena. Eta hau ulertu egin behar dugu bere horretan. Ez du esaten ez inolako Elizaren izenean, ez du esaten Eliza Katolikoaren gainean,
eta ez du esaten ere erlijioaren gainean. Baizik eta Kristoren legea dagoena bi horien gainean. Horregatik aipatu dizuet, denok bihotzean daramagun kristal fisiko eta garden eta aratz hori. Gero berri da inot, sinistu hori ja, zuen kontua da, ezta. Orduan, kontua da ikurriñak kristolako arrakasta izan duela, eta horrein ere badaukara. Zer horrein ere Nafarroan eta ikurriñak eta saltzen behar ditut, ez. Beraz, arrakasta horretatik tiratuta hona hemen lehendabizi jendaurrean orkestutako euskalduntasun kosmiko eta unibertsalaren bandera deitu dudan. Hain zuzen ere, zehozera aurretu garrik dugula, 127 urte hauen zehar. Zergatik, zeren bera maila batera inoen duzan, hori planteatzen bai dut, abertzaletasun historikoa gure ganatu, planteatzen bai dut abertzaletasun iraultzailea gure ganatu, eta zehozer berri planteatu. Hain zuzen ere, euskalduntasun iraultzailea, eta kasu honetan, iraultzatik baina urrunago horrendik ere, kosmikoa da unibertsala deitu izan duena. Horregatik, gehitu diot, aurretik denok barneko bakera eraman gaitzakeen simboloa. Hain zuzen ere, hizkuntza guztion jatorria den on, eta zarata guztion jatorria den on, zeren isiltasun guztiak, zein musika guztien, eta bar horren jatorria den on amaigabea ez da. Eta horretzak aldean dakazue, esan dagoa, zeren ez naz ere errepikatuko. Ordan hau da, pizkatxo bat, honi buruz esateko neukana, eta ordu batzuk eman ditu gara, hau zeret. Ordan gura baduzu, orain honi buruz zer galdetu du esan, eta ja, bigarrenez hasiko gara, karrotak kartan. Eruzen esan. Ez, bale. Bueno, hori esan da, aurrera goaz horrengo guzartik. Badira be, 33 urte horrela, tarot karta batzuk erosi dituena. Eta, klaro, badago hor bizi izan zen Maritxu Geler edo, hemengo Urbul mendian etxe zeukana eta jende asko ekarri zen, jende asko erakartzen zuena, eta sorgin bezala oso ona bentzana. Hori den arren, gero berak egin da Euskal Herriko tarota eta Euskal tarota edo Euskal Herriko tarota eta ez da izena zentzen diren, baina bi daude Euskal Herriari buruz. Ez zitzezkidan ez bat ez bestea, benetan Euskal Herriko tradizioan eta Euskal Herrian oinarrituak ditu. Baina hori beti bezala niri. Hori batetik. Eta bestetik, nola urteen zehar leku guztietan eta herri guztietan saiatu izan diren, edo eta saiatu izan garen, etorkizuna erakartzen, edo etorkizuna asmatzen, horretarako bitarteako bat da. Norberak, edo erabili, alaz erabili, horta sinestu, ala ez, ni goratzen naz, 20 urterekin joan entzela karta botatzen zituen emakume batek gana, eta iragarri zidan bidai luze bat, eta bidai luze egin garen gero amala urte lan doa. Baina tira, gertatu zen. Orduan, ez da gintak horrein, hori zuk egingo igazu bakaketarena, izango dizu eta hori, ez da? Izan behar eta horretik ere bai beste gauza bat. Euskararen eta Euskal Herriaren normalizaziorako bide horretan, 400 karta joku ezberdin daudela munduan zehar. 400 joku ezberdin, danak oinarri berdinarekin, baina 400 itezetan jo. Sodupeko batek ere esmatu behar du edo egin behar du euskarazkoa, printzipioz, orain ja badaukagu, ondo edo txarto, edo hobeago edo txarrago, euskaraz ere kartak botatzeko aukera. Horien arte ez dugun. Maritxu Gelerrek egindakoak, lau hizkuntzetan daude azalduta, baina euskararen aldetik, azierto batzuk eta akatz batzuk ere bazik. Beraz, lehenengoa da propaganda hutsak. Beraz, gura badozu horrein bari. Ipini dut
lehenengoa, ni erdarazko izen guztiak ez dituko horretuko, baina hori darreza duzue, gaia interesatu bazez. Lehenengo hastia, eta hau berez gozti izan da. Hona baitzen izan da, edo gozti izan da. Gozti izan ere, lehen ere ipaitu dugu, aldo askotatik hartu daiteke pertsonai interesgarria da, importantea. Zer berak ere badauka, Euskal Zientzietako liburu bat gutxienez, eta azti berria, berberak dekizion liburu hori. Eta jaun, eta iaoi letrak, honen ziren jatorrizkoak, eta horretak, ibilizen ere Euskararen jatorrian, eta ikertzen ez. Eta orduan lehenengo kartan, ipini dut. Bueno, gura badoza hor gari eta duzu ere liburua, hor libuzpalo alde, badira hor eskualdean, baite, hor. Agian begiratu edo duzu. Bale, orduan, eta karo, jokatu egin dut ere kolorekin eta zenbakiekin. Hau arkano nagusiak deitzen dira, eta beste arkano txikiak, 48 edo 48. Horiek ez ezkin interesatzen, eta orduan ipini dut lehenengoan hastian. 7 Euskal Herrialdean Batasuna, Gernika, Santi Mamine, Piramidea, Mikel Teune, Leñuzarre, Oma, Arrantzakatua, Orion, Jatorria, Aritza, bueno, hor ikusten duzuen guztia. Lehenengo kartarako. Bigarrenean, erdarazkoa uste dut dala Papiza, bi, 10. Herrialdean, eta Mari dugu, hor Albotoko bere etxeko atean bertan dago nolabiteko argazkian, eta urrezko aurki baten gainean bezarriko. Mari, gauza interesgarri, eta nire potente badauka, baietza eta ezetzatik bizitzen dela. Eta hori ulertzeko agian zaila da, zeren nik neube iruditzen zait ez naizela heltzen guztizu ulertzen da. Baina tradiziotik hartutako esaldia da, baietza eta ezetzatik bizitzen dela. Eta bera bizitatzera baldin bagoaz, joan behar garela aurrez, nahi duguna bererekin izeri, eta joan garen bezala atera. Hau da, ikurdian nolabait eman barik ez. Eta horregatik Anbotu, Itxina, Sopelego, Lurbide, Izkorri, Neñarri, leku guztietan egoten Bailamari, Urrezkoetxea, Majo, Mikilatza eta Babi, hor ikusten duzu. Hor joku bat egin dut, Anbotuak, Eteri, Neñarri, Sopelegor, lau leku. Eta emakumean alaba, eta Mikilatza eta Babi, zeren neurri baten ere mari nire ustez, familia ere errepresentatzen. Gero hirugarrenean, enperatiza sartu dut Biblia Euskarara itzultzea enkargatu zuena, agian ez dut hortik izan, Albreteko Joana, bai. Zaten da, bere ama ere jaberez oso jakintxua zala, hainbat hizkuntza egiten zuela, eta bere ama be, Margarita, poesia ere egiten zuela, eta orduan ja, alabari ja, bazetorkiola nolabaiteko jakintzarako zaletasuna nolabaitetik, eta badakizue, katolikoa izan da, protestantismoa pasatu zala, eta hori enkargatu zuela. Eta, klaro, orduko hartatik ona, Euskarak nolabaiteko prestigioa hartu zuela. Eta Lezarraga berak esaten du, etxe batetik bertzera, ere nintzeteko manera zelako diferentzia eta dibertsitatea. Guzti hori pini dut, hirugarrenean. Laugarrenean, hemen ere aipatu duzu, Iñaki, Antxo nagusia, eta, klaro, Enperadorea jarri dut, ze berberak ere imperatuz edo jartzen bai du noizbait. Beraz, emperadore bezalaren. Ez eta imperio hori izatean. Hispaniz emperator. Baina, bere menpeko lurrak, leheneraino heldu ziren garaiotan, horregatik eta Sogragueko Sogragueraino, horregatik ipini hor, Sogarbe, Orreaga, Iruña, Eunate, Lizarra, Logroño, Burgos, Lyon, Santiobide eta barnez. Eta horrek ere lotzen gaituela, lehenagoko Eneko Aritzarekin, Zengeroko Jaunzuria, eta Karmaren ere hain zuzen ere, hortzen dituzue guztien. Pero hemen irudia daukazu Eneko Aritza, Jaunzuria eta Antxo Nagusia tartea. Gero,
Pasa jaun ipini dut hurrengoan, basoaren jauna, basoaren alabaiteko horize, ardura duen, ezta? Eta hor, Aitonen seme, Euskaldunon patriarka, Megizakia, lekuko eskapena bostepeinetako izarra, bostepeinetako izarra zergatik mostala da. Aita santua, Sanaz Kumara eta bat. Zigarrenean, maite ninduak. Bueno, hor, maitazunerako bilaketa, maitasuna bera, unibertso maigabe osorako energia bakarra, kismi, zaharra eta berria bat egiten dira, bihotza azkorta gora ventrikulua, lehen kontatu dizudena, Korabi Argentina. Hain zuzen ere, 6. arraza, Argentinan jaioa zioen dagoeko. 7. niri gehien gustatzen zizkidan dira 5 eta 7. 5 askapena dalako, 6 maitasuna dalako eta 7 astitzarako, kua da astitza bera dalako. Eta gustatzen zait 7 gelditzea, hain zuzen ere, gurdia dalako, eta gurdia euskaraz egurdia esan nahi duelako. Hau da, hasierako gurdiak egurrezkoak zira, eta izenean bertan gordetzen du egurdi, hori desagertuta. Eta claro, deskubritu nuenen esan nuen euskara horretan ere matematikoa da. Eta horrek azaltzen duena, bueno, hor da kasue, claro, gure bizitzaren poterea, zeren bi alde horiek deno ditugu. Emakumezkoa, zein gizonezkoa, arrazionalismoa eta intuizioa. Orduan, guri dagokigula, gure gurdian montatuta egon da, bi horiek kontrolatzea. Zer beste alde batera jotzen dugu, edo beste alde batera jotzen dugu. Zeren niretzat ere bada, gure bizitza praktikorako, bide bat lantzeko, nahi baduzu. Eta, bueno, gratik ipini dut, zau eskatasun oso egin dut, atzekaldean, bueno, erdian Euskal Herriaren armarria eta bat. Zuzentza horrengoan, justizia esaten dana, nire ez dakit oso ondo zergatik, baina ikurriña jarri dut. Zer gauza batzuk agian gainditu egiten gaituzte, baina egin egiten ditugu. Eta, dinot buruz ez dakit dela zergatik, baina sentitzen dut ikurriñaren hildotik pasatu behar dela honentzako justizia, baina baita ere noiz bai bat, basoazte pertsona horrentzako justizia momentu horretan, ezta? Eta horretatzen dut ere bai, zuzentasuna, zintzotasuna, jatortasuna, Elvira Zipitria, Telesforo Monzón izan zen, adibidez, gerra garaiko horlaritzan, pasaportea ezinete zituen. Eta horrek ere badaka zer ikusirik lehengerekin. Bueno, horrego triangula ez dakit oso ondo zergatik, baina badira urte batzuk trianguletan azaltzen dudala realitatea. Hau da, emakumezkoa eta gizonezkoa eta bion batasunetik zeuzer berria sortzen dira. 9. daukagu gentila. Jende humanoa jaio duk, botan azazuen bintegitik izan zuten. Hau da, jakin izan zuten kismi edo Kristo jaio zala, etorri zitzaigola, bidali zikutela, lurrera, Palestinan, enetik bertaktik jakin omen zuten han zer gertatu zen. Eta hori importantea da, zeren batzuk ez zuten onartu eta handik aurrera daude hilobiratuta hilarriekan. Beste batzuk aldiz onartu zuten eta nahi gaude. Hau be, ulertu nahi zuen bezala. Eta horregatik, ermita hoa, bakartia, jakina, jakintzaren ezuraria, orentzeroa, zionizarroa, amaiera ziera, Navarro Villoslada, Magrandiara, San Francisco, Gutumi. Amargarrena ez dut dana jarri. Hemen ez dut dana jarri, baina esango dizut. Zoriaren gurpila. Hemen ikusten duzue retenotoe. Eta zoriaren gurpila baldin bada, ez dut jarri dana, berriro dinot, baina esango dizut. Hau da, beharrezkoa dugun momentu baterako, diru zehatz bat jasotzen. 4 aldiz funtzionatu izan zait nire bizitza. Beraz, bakarrik planteatzen da, guztiz beharrezkoa den momentu baterako, berriro dinot.
zenbateko dela behar duzuena, zertarako, eta nola heltzen zaizuen ere albaduzuen ikuskatu, albaduzuen irudikatu, eta diru hori helduko da. Bakarrik, 3 aldiz, hau errepikatu. Nire bizitzan 4 aldiz funtzionatu izan zen. Nik hor uste dizu. Hemen ez bai dago esan, baina sartzeko orduan hortzen dut. Gero basandere, indar, ze kristolako indarreki behar da lehoi baten gainean montatuta jateko, mugagabetasuna eta emakumezko indarren bai. Basandererik gabe ezin da jau nintzen eta alderetzen ez. Gero eskegia, agian niri behar gustatzen zait horrengoa batik. Zeren, agian eskegia da alderantziz egotean mundua zuzen ikusten duen bakar. Mundua alderantziz dagoen honetan. Horrela ikusten badu, mundua alderantziz dagoela, gertaritek da emakuetek esatea dana ondo dagoela eta dana zuzen dira. Hurrengoa erio, euskaraz erioa, torri da. Torri egiten zaigun nolabaiteko izakia da. Beraz, iaia, izaki bizitzak hartu behar dezake, nahiz eta teorien aurkakoa sartzen duen. Sartzen naiz? Ez izan ere, torri bada, mugimenduan dago, eta mugimenduan baldin badago mota bateko edo besteko bizitza. Orduan, erio, jeriotza, eta nik asmatutako jariotza. Jario, baina jariotza nik asmatua da. Eta jaiotza. Orduan, hor, animatzen zaituzte, gura baduzu hortan ere, sakontzeko. Sakonago, baterako aldaketa, eralgaketa, horrela gura baduzu egin ere, agortze daukat. Eta, izar berri bat iztutzera noa, Euskal Herriko zeru gainean esaten du abestiak ez da. Izar berri bat iztutzera noa, Euskal Herriko zeru gainean. Horrek, ni behintzat lotzen nau kamarele herri. Hain zuzen ere, fizikoki desagertzen garenean ustez edo benetan zer gertatzen eta gainera arrizkoa non eta segura. Hor uste dizutu. Horregatik ere hurrengoan jaiotza, eriotza, bizitza, hor harreman bat bilatzeko nahi. Neurria, edo templanza, hemen emakume bat ikusten da, lurrean daukala hanka bat. Bestea uretan. Eta egoera desorekatu horretan, hala ere, oreka mantendu egin behar du. Zuzen ere, pitxarretik lontzira, ura, kanporako ura erori ez bani. Hor, nabaritzen da, gure neurria edo gure templantza. Gaueko du hurrengoa, deaurrotzat uste dut hau agertzen dala. Eta gaueko esaten digun bakarra da, eguna egunezko erentzat. Eta gaua gaueko erentzat. Ordan, nik hortik agertzen dudan ondoria da, beste barik beldurra sartu barik kontuz gauarekin, zen gaua gaueko erentzako hau da. Horrengoa Jaunkoaren etxea, interpretazio bat da, Jaunkoaren etxea, ikusten da dorretxe bat, apurtuta, ustez, maitasunaren legea betetzen ez dugunez, zerutik, nonbaitetik, hau tximistak eta botatzen dizkigutela ez ere etxetik alde egiteko ez omen garelako maitasunaren legea betetzen ari. Baina hori da interpretazio bat, ze honek daukana da bakoitzarentzako interpretazio ezberdin ere izan daiteke. Gero horrengoan, lamini pinot, eta jatorriaren mi ere noizbait idatzi dut. Eta hau omen da kartarik onena. Gertzen zegunean. Eta hor, argia, izar, artizar, gila-gilari etorkizun horrengo bizitoki atzerako itzulia, baina baita ere jatorria. Hain zuzen ere, hor ikusten duzuen
izarren multzo hori horien konstelazioa baina. Hurrengoa, bai, Ilazki, zein gero etorriko zegoen eguzki, emakumezkoak dira euskal tradizioan biak. Horregatik, Ilargi Emandrea zeruan zer berri. Hori euskal tradiziotik hartutako esaldiena. Eta hortik, Ilazki detargi, Ilargi errizagi, gaueko argi, modu guztietara deitua izan baina, iluntasunean bizbira, hotza, zalantza, malantza, itxasaldiak, sentimenduen gaineko potereak, elarrek emakumezko intuizioa, aiuri. Aiuri da, hain zuzen ere, otxoek, Ilargiari egiten dioten oiua. Eta gero, eguzki, gero parkatu, eki, egu argi, eguren izpi, inti, zarra, zun, helio, soleil, sol, surdia, sirius, beroa, berotasuna giro gabez, bueno, beroa sartzen duen guzti. Eguzki Emandrea badoia bere marimena. Epaia dugu azken aurrekoa, eta bueno, bizitza bakoitzaren bukaeran, nolestetzen da, kartila pasatuko mendigut. Habe, zuhurtzi lurrera etorri zara honetarako, eta hau bete duzu, bai, beste hau ez, bale, bordon boratuko zaten. Hau bete duzu gehien, alguna aprobatu eta aurrera. Hori da, laburpen. Eta horregatik, mantran on, eta baita ere, Karmaren jaun, Amagi jaun Andrea. Bale, eta, hortzondoa beraz, uste dut, mundua bezala gertzen dela berazko kartetan, eta mundua azaltzeko beste modu bat erabili izan dut, borobilean itzake mundua bera, baina hortzondoa euskaltzaindiak berak ere onartzen ez duen hitz polita da, hortzearen ondoa, eta orduan ondorioz ere infinitu azaltzeko modua. Horregatik hortzi ustri, bueno, hitz guzti hori, baina baita ere irudikatu edo bururatu zaizkizuen denetariko jainkoak edo izaki espiritual. Eta holan, maitzekotan edo, eroa da ere niri asko gustatzen zen karta horrengoagatik. Ikusten duzu hor amildegi baten ertzean dagoela, bai? Hordan estututako pertsona batek esango luke, kontuz, esatzen atzera, baina bera alderantziz, lasai dago, pospozik dago, momentua bakar-bakarri bizitzearen baiteko behar naiz. Eta, bueno, gero hor, arkano bat bandera bakoitzeko ez da amaituta, baina nola, bandera guztiak izan dira Euskal Herriako agian noiz bat, beste bat egiteko aukera da. Bandera bakoitzarekin, esan nahi bat eman, urtez urte daude hor, eta bainotzuet, zera amaitu gabe dagoen non bat. Eta, bueno, gero tiradak eta egiteko, bueno, gero azalpen gehiago dituzue hor, karta bakoitzetik, Aztia, Mari, Emperatriza eta Bertala, aztiztegia ditu duan iztegi txiki bat, zen gai honetan euskaraz gauza gutxi daude. Eta gero hauek berauek botatzeko moduan, nik, gura boduzeko horrein dugu norbetekin. Oso modu simplean, esan du denek. Ordubia dira. Izten dut, utziko dugu berrerako da instrumentu. Baina bakarrik esatea, iragana, oraina eta etorkizun. Hortan hiru hartuta, batek iragana, beste oraina eta beste etorkizuna ditzakela. Gero pertsona bakoitzari irakurtzeko. Ahora sí,